Zenbaitetan, moduan formaren ordez, modura aldaera erabiltzen da. Irakasleak esan dit, nahi dudan moduan egiteko. Irakasleak esan dit, nahi dudan modura egiteko. Bestalde, aditz jokatu gabeekin ere erabil daiteke, aditz partizipioari tako edoriko atzizkiak erantziz. Irakasleak esandako moduan egiten badut, hobe. Aditz izenari, zeko moduan gehituzkero, moduzko perpausak egiteko moduko egitura izango dugu. Kaixo, Latz. Kaixo, Lorea. Ekarri alduzu. Bai. Ona hemen ogitartekoa. Ea zer iruditzen zaizun. Oso itxura ona dauka. Edon hori jateko gogoan pizteko modukoa. Hori da, behar duguna, gozea piztea. Ea ogitarteko mordoa saltzea lortzen dugun. Denak hau bezalakoak egiten badituzu, ziur izan barra-barra salduko ditugula. Benetan uste alduzu saltzeko modukoa dela. Jakinan eska ez izan zalantzarik. Egunduko negozio egiteko moduan gaudeta. Alaitu arpegi hori. Aditz laguntzaileari edo trinkoari nez atzizkia erantziz ere, lor ditzakegu moduzko perpausak. Berriak dioenez, datorren astelenean onartuko dute lege berria. Datorren astean? Azkar ibili dira oraingoan. Egia esatea nahi baduzu, niri dagokidanez, ez dago arazorik. Paper guztiak prest dauzkazu, ala? Artikulu honetan esaten denez, astebeteko epea izango da aurkezteko. Den-denak dauzkat prest. Egitura hori, zenbait esapide eginetan ere aurki daiteke. Dirudienez finibilizara egitekoak egiten. Bistan denez, ez zara nitaz fio. Nik dakidanez ez dizut inoiz utxegin. Gai horri dagokionez, zalantza bat baino gehiago daukat. Ara bestea, esan, noiz utxegin dizut. Kontu zibili egitura horrekin, ez nahastu kausazkoarekin. Itzaldia berandu bukatu duenez, ez deitzea erabaki dut. Itzaldia itxura denez, berandu bukatu da. Ikusi dituzuen bi esapide horiek oso antzekoak diren arren, ez dira guztiz baliokideak. Ikus dezagun. Nik dakidanez, Mikel ez da etorriko bilerara. Olatzek daukan informazioaren arabera, badirudi Mikel ez dela etorriko bilerara. Itxura denez, Olatzek badaki, Mikelek gaua Madrilen pasatu duela. Nik dakidala, Mikel ez da etorriko bilerara. Loreak duen informazioaren arabera, ia segurua da Mikel ez dela etorriko bilerara. Izan ere, Loreak Mikelen gonbite txartela mahai gainean ikusi du. Orain ikusiko dugun egitura, aurrekoen antzantzekoa da formari dagokionez. Esanaiaren aldetik ordea, berdintasuna baino gehiago antzekotasuna adierazten du. Zera esan behar dizut, Lorea? Mendiko etxea, utzi genizuen antzera aurkitu genuen. Antzera diozu? Bai, ongi entzun duzu. Ba, aldegin aurretik, sartu ginenean aurkitu genuen bezala ipintzen ahalegin du ginen. Bai, sinesten dizut, Lorea. Baina mantak eta izarak leku zaldatuta aurkitu genituen. Horregatik diot, utzi genizuen antzera aurkitu genuela. Hori alda arazo guztia.